que el País Vasco necesita en estos momentos es libertad y pertenecer a España. Soriona Gatortxu, Soriona Argentin! Atortxu Rock. Piperrak, Sociedad Alkoholika, Abrias, Borges, Anestesia eta Gatiko, Atortxu Rock. Etara, Esia, Narinera, Atortxu Rock. Eta Laia. Atortxu Rock. Ator. Baitasunaren garraio lariei hitz hauek eskaintzen dizkizuen. Bezarkada eta musu bat beraia itzulara prestatzen. Kaixo, gu deaurrak teiatuetan gara. Zuek kristonotza pasatzen ari zarete Atortxu Rockean urtarrilean, baina gu ekainean izango gara
Ota gutxi pasatzen. Aupa zuek! Aupa peña, hemen abeaz korpus, Madrildik, eta Atortxurrokeko 10. edizioan ikusiko gara. Apa, segi hortan. Apa, Atortxu, berritxara gara, hemen gode disko berria prestatzen. Ez dakit ordurako preste ukiko dugu, baina, bueno, ekainan hori izango gara, Atortxu 10 hortan, eta bitartean, zorionak eta eutxi goiari. Deskontroltaldia gara, arrastetik gatoz, eta bueno, Atortxu 10an bertan gara zuekin, eskerrak ematia, eta bueno, berdan hon diruten dan, eta aurrera golie. Opa, soy Francis del Doctor Deseo y será un placer para nosotros y muy especial el poder hacer una sección este año en el que nosotros no estaremos tocando, pero haremos una sección para poder estar en el Atortxu número 10. Haupa, etzaiak bai hortxe hongo gara, Atortxu 10an, eta hori, inoiz baino beharrezkoa hogo da, eta hori, badanokorre espero dugu eotia, eta hortxe ikusiko gara. Eta, bueno, bide batez bai gogoratu nahi dugu, gure azkanengo Atortxun, gure lagun gelitzu zan tetraplegiko, da omenaldi txiki bat engotza dugu bai, eta, bueno, danok Atortxu 10era. Haupa! Haupa, esian taldea gara eta gu ere Atortxu 10ean egongo gara. Egurre maten! Txestei! Haupa, kaotiko gara eta ekainean elkar ikusiko dugu. Haupai! Haupa, gu gauta gara, eta Atortxurrok 10ean elkar ikusiko garelakoan, besarkada bat. Hola gente, somos Coma y nada, queríamos deciros que nos vemos en la 10ª edición de Atortxu Rock. ¡Agur! Kop gara eta 10. urterrenean elkartuko gara berriro Atortxu Rocken. Kop desde Cataluña fins a Euskal Herria, sos al popla, salva al popla. Betagarriren zati bat gara eta gu ere Atortxu 10ean parte hartuko dugu. Hortxe ikusiko gara. Gu eta falta diren besteak. Haupa, Leiotik gara, Iruñatik, eta agur bat bidali nahi dizuegu hor eta beste guztiei. Eta 10 Atortxu Rocken espero zaituztegu. Bai, zorionak eta eutxi gogor, Haupa zuek! Haupa, Zega maiz gara eta gu ere Atortxu 10ean egongo gara. Haupa, soy Pancho Escalari y bueno, estoy aquí con la nueva banda, el nuevo proyecto que es de Cluba y bueno, que estaremos también en la Atortxu Rock. Haupa ahí. Apa, Gabon eta ongi etorri denoi, Julta Txerra ripekoak gara eta Atortxu 10ean egongo gara zuekin. Eta noski, gozatu kontzertu honetan. ¡Hola! Somos Banda Bassotti y vamos a estar en el Atortxu Rock 10. ¡Salud! ¡A presto! Haupa, Gabon den hori, ekon gara eta Atortxu Rock 10ean ikusiko gara. Haupa, ni ez naiz Atortxu Rocken egon, baina aurten 10. edizioa joango naiz. Ni ez naiz ospetsua, ez naiz abeslaria, baina Atortxu guztietan egon naiz, eta oraingoan ere egongo naiz. Haupa, 10. Atortxu 10! 2009ko ekainak, 19, 20 eta 21 Sakanan!